hasi baino lehen eskerra eman nahi ditut antolatzaileei aukera hau emateagatik. Niretzat aukera bikoitza izan da. Alde batetik parada eman dit teknika, gizartez eta teknikaz hausnartzeko, eta beste aldetik hausnarketa honen zati bat zuen horrean plazaratzeko. Eta, advertentzia txiki bat, ni Euskaldun berria naiz, eta hitz egin dut industrializazio buruz, baina beti gaztelaniaz. Orduan, asko posten nago euskeraz egitea, eta ekintza hau euskeraz egitea, baina eskatzen dizuet pizkat, klementzia pizka bat, igual momentu batzuetan hankasartxe bat gertatzen baldin badea. Gizartea eta teknika, lehenengo industrializazioan, gaia potoloa eta nahiko zabala eta konplexua da. Bere osotasunan ikusteko eta sistematiko ikusteko hemen ez daukagun denborarik oraintxe bertan, eta ni murgilduko naiz gaian, bakarrik galdera bakar bati erantzuna emanez. Eta zein da galdera hau? Maiz ikusten dugu komunikabideetan, nola esaten den lehenengo industrializazioa lurrun makinak eta ikatz mineralaren erabileraren ondorioa zela, bigarrena elektrizitatea eta estanda motorrak eta petrolioaren erabileraren ondorioa zela, eta hirugarrena eta laugarrena elektronikaren emaitza eta informatikaren emaitza. Egiten da lotura estua eta nahiko simplea, teknika baten eta prozesu konplexu baten artean. Eta historiarentzat argi dago olako azalpen simpleak ez direla egokiak. Beti badaude eragile asko, eta eragileen interakzioak ere konplexuak dira eta prozesu konplexuagoa dela. Ezin dugu emaitza hutsa zela, teknika bati emaitza hutsa zela. Baina nik oraintxe bertan historiaren zena utziko dut albo batian, eta galdera bat egingo dut. Ea garaian agertu zen teknologia berriak oarsoaldeko industrializazio bultzatu bat zuen. Hau da, eta zein ote zen teknika berri hau, ezta? Orduan, esan behar da, industria modernoak agertu zela, Euskal Herrian agertu zela 1852 urtean, Tolosan La Esperanza paper lantegia martxan jarri zutenean. Hurrengo urtean, Hirurako Etxezarreta paper fabrika papergintzan ere ireki zuten, eta urte bat beranduago Boluetako Santa Ana, Euskal Herriko lehenengo burdinola edo lehenengo siderurgia modernoa. Eta errenteria iristen zen, 1855an errenterian ireki zuten Errenteriak Sociedad de Tejidos de Lino fabrika. Gero herrian ezaguna zen fabrika grande, fabrika handia bezala. Eta urte berean Tolosan, Lasarte Horian, ireki zuten fabrika de hilados y tejidos de Loria. Urrengo urteetan olako erritmoa jarraitu zen, eta
pila bat fabrika agertu ziren Bizkaian eta Gipuzkoan. Industria hau errenterian azkar edotu zen, eta 5 urte geroago errenteriko lio fabrika 200 eskuzko egungailua zeukaten funtzionamenduan, eta Espainiako merkatuaren lio lantegi handiena zen momentu honetan. Urte batzuk geroago, 1859 urtean, bazeuden errenteria 4 lio lantegi, zurrategi bat, eta Asturiana de Minas berun galdaketa fabrika ere. Erabiliko teknika aldetik, esan behar da, 4 lio fabrika eta zurrutegia, lehen zeuden antzinako faktoria lekuetan jarri zituztela. Zergatik jarri zituztela burdinolak eta errotak batez ere ziren egon ziren lekuetan, bere ur azpiegiturak, ur ingeniaritza aprobetxatzeko. Oso garrantzitsua baitzen bai ehun lantegientzako eta bai zurrategi edo larrungintzako oso importantia zen ura edukitzea, ura egokiz erabiltzea, eta baita ere fabrika batzuk edo lantegi batzuk erabiltzen zuten motorrak mugitzeko eta ehungailu mekanikoak mugitzeko. Orduan, makineria aldetik 1921an Lioko lau fabriketan 516 eskuzko ehungailu ziren, baina mekanikoa asko gutxiago, 100 baino bi gutxiago. Orduan, gero, oso hau da nave de telares mecánicos de la Sociedad de Tejido del Lino. Esan behar da, Lio fabrika 10 urte zibili zen bakarrik ehungailu mekanikoak erabiltzen, eta ja 55 urtean jarri zundarrian lurrun makina bat, zalantzan egon zian lurrun makina jartzeaz edo ur motorra antzinako instalazioa aprobetxatuz ur motorra jartzeaz. Azkenean erabaki zuten lurrun makina bat jartzea, ehungailu mekanikoak mugitzeko. Eta azpimarratu behar da ere, portua eta orduan berria zen errepide Andoaintik Irunera jun zen errepidea, nahiko berria zen momentu enten, baina portua eta ja Lourdes esan bezala atzeratu egin zuen momentu enten ja, herritik nahiko urrun zegoen portua, errepidea lotu zuen herria berriro portuarekin, eta portu eta errepidea oso funtsezkoak ziren fabrikak erakartzeko. Baina hor ere, bai portuan, bai itsasoan, bai errepidean, antzinako teknologia erabiltzen ziren. Ez da agertzen teknologia berri bat. Erabiltzen da belauntziak eta erabiltzen dira betiko orgak eta animaliaren indarra garraioak egiteko. Orduan, teknikaldik ematen du antzinako teknikak oso presentia dira eta oinarrizkoa zirela
berrikuntza hori lortzeko kontrajarri ematen du, ezta? Baina egia da badaudela teknologia berri batzuk, aurkitzen dugu. Alde batetik ehungailu mekanikoak, beste aldetik irio fabrikak behar zituzten lehengaia, batez ere zen Inglaterrako ekarritako lio iruna, lio aria, bere fabrikazioa egiteko. Eta hau egiteko oso garrantzitsua zen makina bat, Mullieni izena zuena, eta ikusi dugu ere lurrun motorra bazeudela. Teknologia hauek berriagoak dira, lehen aipatutako baina berriagoak ziren, baina ja 60 urte lehenago erabiltzen hasia ziren. Ez zen berriak zergatik ez zen agertu 60 urte arte hemengo industrializazio, ezta? Gero ikusiko dugu. Bueno, ez ditu beraz tresna makina lehengai berri esan zirenek hemengo industrializazioan bizto. Bueno, orduan beste pauso emango dugu. Batzuk orain arte ikusi dugun teknikak eta teknologiak materialak dira, makineria, erregaiak edo tresnak, ezta? Baina gaur onartzen da, teknika da gizartia naturarekiko ekintzeko tresna eta baina ez tresna guztia, baina ez bakarrik tresna, prozedurak eta beste gauza batzuk. Orduan aurkitzen ditu bi motako teknika. Teknika gogorrak, hardware, materiala dena, eta teknika bigunak ezagutza, prozedurak eta olako gauzak biltzen duena. Eta zentzu honetan, hor hemen dugu fabrika, eta ez da izango fabrika bera bilatzen ari garen teknologia berria. Hemen ikusten dugu, hemen daukagu bi fabrika mota ezberdinak. Ezkerrekoa da El Pobal Burdinola, Bizkaikoa, baina hemen jarri izan genuken, ez dakit, Añarbeko ola edo beste, hemengo ola edo zein ola. Erdan, hemen ikusten dugu, halako bizta batian ikusten dugu Burdinola nahiko txikia dela. Ematen du baserri bat, antza du, bi baserri itxatita gehienez, eta Boluetako Santa Ana, lehenengo siderurgia, Euskal Herriko lehenengo siderurgia, asko handiagoa da, ikusten duguna, pilo bat eraikin dauka, eta, hemendik ondorioztatzen da, erraz ondorioztatzen dugu langileen kopurua oso ezberdina izango zela. Realitatean 10 bider aldiz Boluetako Santana izango dira bestearekin alderatuta. Eta, ekoizpena ere, 10 aldiz handiagoa zen Boluetako Santanakoa. Orduan, ematen du, hemen berritasun handia badagoela eta hemen izango litakete gakoa. Baina, bagoaz, atzera, eta hemen daukagu Ezkarraiko Real Fábrica de Paños. Aingura fabrika bezala Erreal Fabrika zen. Erreal Fabrika mota askotakoa fabrika ziren.
Batzuek ez ziren artizau multxo bat, besterik, eta artizau bakoitza bere kabuzi zen, baina beste batzuk ez ziren, batez ere fabrikadak, Guadalajarako fabrika de pañok, Frantzian eta Alemania egon ziren beste batzuk, eta hauek Ezkareikoa eta Guadalajarakoa antza handia zeukaten gero ikusiko dugun faktoria modernoekin. Eta handia zen, asko burdinola baino beste faktoria handiagoa zen, bere ja lan banaketa edatua zen, hau da, lan kateatua egiten zela arlo batzuetan, gero ekoizpen handia batzeukan, eta batzeukan fabrika modernoan dagoen kudeaketa bateratua, bai lana kudeaketa, bai lehengaien edo salmentaren kudeaketa eta lanaren antolaketa osoa bateratua, kudeaketa bateratuak eraman zuten. Teknikoki, ekonomikoki beste gauza bat zen, beste objektiboa zeuketelako fabrika horiek, baina teknikoki erabateko antza dauka, gero aurkituko dugun gure lio fabrikarekin. Orduan, fabrika modernoa ere, edo teknikoki fabrika modernoa ere, 100 urte baino aurrerago, hemen hor zegoen. Orduan, beste pauso bat egin dugu. Pentsale batzuek esaten dute, teknika ez dela bakarra esan duguna, baizik eta edozein prozedura edo tresna, bizia bermatzeko, gizakiaren bizia bermatzeko gai dena. Orduan, adibidez, ikuspuntu honetatik hizkuntza bera teknika bat da. Gizartea, teknika izango da, gizartea bera ez. Gizartea bera da gure bizi modua, gizartetik kanpo ezin dugu bizi. Norbanako gizartetik ezin du bizirautea, ezin du aurrera eraman bizia. Orduan, baina gizartearen antolatzeko erak, antolatzeko tresnak eta gizartea aurrera ateratzeko edozein prozedura teknika dira. Orduan, eta normalian hizkuntza arruntan esaten dugu. Hitz egiten dugu ingenieritza sozialaz, izaten dugu tresna politikoaz, tresna ekonomikoaz, izaten dugu instituzioak tresna bezala ikusten dugu. Hau guztia teknika direla. Orduan, bilatuko dugu tresna, bilatzen ari garen tresna, bagoaz gizartera tresna honen hau bila. Eta aurkitu esango dut, aurkitu nire uste bi tresna berria, garaian berria izan ziren tresna, eta izango dira merkatu libre kapitalista, alde batetik, eta estatu-nazio liberal berria. Eta hauek erabiliko, tresna erabiliko moduan aldaketa sakona egin duten gizartean. Orduan, izan behar da, 18. mendiaren erdian, merkatuan harremanak kapitalista bat ziren, agerikoa da, baina gaur bezalako hegemonia ez zituzten merkatuan. Beste eragile batzuk bazituen eta garrantzia handia zuten eragile hauek. Eta ziren, alde batetik, egin behar da, alde batetik jabetza, norbanakoen jabetza
ez zen soberanoa merkatu horretan, gaur bezalako. Beste jabetza mota batzuk oso importantia ziren ekonomian, batez ere jabetza kolektiboak, hor sartzen dira komunalak, herriko lurrak, sartzen dira aristokraziako eta goi burgesiako maiorazgoak, hor sartzen dira fundazioak eta elizako lurrak. Hau guztiak merkatutik kanpo zeuden, ezin zuten salduka merkatuan. Bere helburua zen etekinak, hortik etekinak, gero eta etekinak handiago ateratzea, baizik eta multzo edo talde baten biziraupena bermatzea. Eta horregatik ezin zuten saldu bere ekoizpenak talde baten, bai herri bat, bai linaje bat, edo bai eliza bat, hori bere biziraupena bermatzeko hor egon ziren, eta beste logika baten, hori diru etekinen utza logikatik kanpo zeuden. Gero, prezioak eta soldata agintariak tasatzen duten batez ere krisi egoeretan. Eta ezin zuten, jabeak ezin zuten edozein prezioetan batez ere beharrezkoan ziren jakiak. Eta gero jakiak ere leku batetik betera eramatea, momentu batzuetan mugatzen zuten eta edo debekatzen zuten. Jakiak herrian bertan saldu behar zuten eta tasatu behar prezioan, edozein prezioan. Ezin zuten beste lekura. Eta herriko biltegian, krisi ez egonean, krisiaren, balizko krisi baten aurrean, behartu zeuden bere merkantzien parte bat herriko biltegitan usteko. Honetatik merkatu kapitalistara juteko, aleginak izan zituzten ja antzinako erregimian edo koroa imperioan garaian, ilustratuek egin zuten lehenengo saiakera. Eta prezioak liberatu zituzten eta merkantziaren zirkulazioa liberatu zituzten, baina izugarriko estanda gertatu zen. Hemen ikusi dezakegun 1776an gertatuko ziren matxinadak Espainiako erresuman, baina Frantzian ere urrengo pizka gutxiago Frantziako koroak prezioa liberatu zuen eta berriro izugarrizko estanda izan zuen, hemen Irinen gerra izan zuten. Ilustratuak atzera eman zuten, baina gero estatu liberalak erabat aldatuko da merkatuaren egoera. Eta zer egin zuen? Bueno, hau ez, neurri pilo bat hartu zituen estatu liberalak. Espainian hiru egoera desberdinetan. Napoleoneko gerran, trienio liberalian eta gero ja erregimen liberal eta estatu nazional finkatu zuenean 60ko hamarkadan. Orduan, zer egin zuten, gremioan indargabetzea, Napoleon gerra garaian, maiorazgoa ezabatzea, trienio liberalean,
mila zortziehun merkataritza korrea atera zuten, estatuaren merkataritza araudia batu zuena eta salerosketa jardunei askatasuna emateko. Herri lurren desamortizazio ogasoaldean Napoleon gerra garaien gertatu zen ere, ia pilo bat herri lurrek saldu zituzten merkatu librean sartzeko, eta estatu osoan beranduago, 1855an gertatu zen. Indarrean zeuden tasak indargabetu zuten 1834an, hau da Karlista gerra garaian. Elizaren amarrenak ere, Karlista gerra garaian, jaurreriak ezabatzea ere hasieran Napoleon gerra garaia, baina ez zuten lortu eta erabat, eta Karlista gerra garaian azkenean ezabatu zuten. Eta zubizari, bidezari, lehen dut esan, baina merkantzien zirkulazioan oztopo asko ziren, zubizari, bidezari eta herriak ere sariak kobratzen zuten, eta elizak edo jaurerriak, eta hau dena ezabatzen da, baina beranduago. Orduan, Estatu Nazional berriak merkatu nazional bat eraikizun. Merkatu kapitalista eta merkatu honetan bai kapital salgai eta langilearen zirkulazioa libre zegoela, eta oztoporik gabeko zirkulazio hori, eta batera bai desamortizazioekin, bai legediarekin, zarrezuten norbanakoen jabetza, absolutua bihurtu zuten, eta merkatu berrien ardat bihurtu zuten jabetza pertsonala, eta lehia librea araua bihurtu zuten. Libra omen zen, hori azpimarratu behar dugu ere bai. Orduan, baina esan dugu bere izena da izendatu zuten merkadu librea, baina ere merkadu nazionala. Zergatik, estatuari barrura merkatua libre zen, baina kanpora begiratu ez zen librea. Arrezia zegoen. Bat zegoen arrezi bat aduana zergarekin altxatuta, eta kanpoko produktuak libre esartzeko. Eta batez ere, kanpoko produktuei eraginkortasuna barruko produktuei aurre kentzeko. Orduan, merkatu babestua zen, bakarrik barruan omen librea zen, baina gerra karlista bukatuta, Euskal Herria zegoen hor barruan. Hemengo aduanak ez zeuden itsasoan edo Pirineotan. Ebro ibaian ibaiako lerroan zeuden, eta hortik kanpo zeuden Euskal Herria. Beti erresistentzia handia egin zuten hemengoak hor sartzeko, 18. mendean batez ere, baina gerra karlistaren nekea aprobetxatuz, estatuak 1941 abenduan 4 probintziak esartzen ditu merkatu kapitalista honetan. Eta
hilabete batzuk beranduago, hasi ziren fabrikak hemen perretxikoa bezala agertzen. Orduan, nire ustez, aurkitu dugu teknika berria hori bilatu zen da. Baina horrek esan nahi du beste teknikak ez direla funtsezkoak, ez direla garrantzitsuak, ez. Bai, funtsezkoa beharrezkoa zen hemen industria kapitalista edatzeko, beharrezkoa zen merkatu kapitalista bat edukitzea eta merkatu bermatua, hori ere bai, ez libre, baizik eta bermatua edukitzea, baina bezain garrantzitsuak izan dira eta bezain funtsezkoa ziren alde batetik aintzinako teknologiak eta teknologia 18. teknologia berriak lurrun makinak eta gailu mekanikoak eta hau guztiak. Eta gainea, esan behar da, merkatu kapitalista berrian honetan, estatua enpresa monopolista eta oligopolio batzuk izan ezik, besteak, batez ere enpresa txikia eta ertainak, lehia bizian bizi zirela, berraien artean merkatua bere ganatzeko. Eta lehia bizia honetan, gero eta beharrezkoa zen teknika berriak sartzea. Teknika berriak hartzea eta teknika berriak bere fabrikazioan sartzea. Horregatik konplexua da, ez da erantzun bakarra izan hemen. Eta ja bukatzeko beste teknika berri bat, gero agertu zen teknika berri bat aipatu nahi dut, trena hain zuzenean. Trena, ikusi dugu, argazki honetan ikusten da, esan behar da, esan dute nola hasi zen hemengo industrializazioa, nola edatu zen, orzaldean gero krisi bat egon zen, eta gerra garaian fabrika batzuk itxali zuten eta itxi zuten, eta ja, 80ko hamarkada arte ez zen berriro piztu industrializazio indarrez eta kemenarekin. Baina hamarkada honetan hasten ziren, ailegatzen, industria berriak hasten ziren jartzen, errenterian eta lezon eta inguruan, eta trena zelako garantzitua izan zuen momentu honetan. Hemen ikusten dugun, ikusten den, hemen dago tren geltokia, burdinbidea hortik dabil, eta burdinbidea ondo-ondoan aurkitzen ditugu papelera, fabrika manta, galletas Olivet, lehenen rigarnia zen gero eskubidea eskinean alkoholera, eta lezoko bidea jarraituz bazegon galletas Packers. Orduan, ikusten du, beste ere pilo bat daude, trenaren importantzia buruzi informazioa ematen duena, baina hau irizpide bezala edo halako bista batian ikusten dena da, trena oso importantia zela industriak erakartzeko, eta importantzia handia zen portuarekiko loturatuan. Baina
Bai, orduan gure industriako oso onuragarria zen trena, baina bestentzako ez zen hainbeste. Alde batetik, trenaren bidetik urrun geratzen ziren lurraldeak, merkatu espainol barruan espazio handiak egin zuten diseinu radial bat Madridera joteko edozein lekuten, espazio handiak geratu ziren trenari gabe. Eta espazio honetan lehen izan balitz industria bat, galdu egin zituzten. Eta trenaren lerroan zeuden lekuak irabazi egin zituzten. Beste alde batetik, arlo ekonomiko besteetan inpaktu handia izan zuten. Txirritak aipatzen ditu, Nafarrotik hona ardoak hartzen zituzten zamalari eta orgari asko, ehunaka bere lana galdu zituztela eta bere negozioa galdu zituztela. Eta baita ere, baserri asko desjabetze prozesuan, espropiazio prozesuan, lurrak galdu zituzten eta baserri batzuk kolokan geratu ziren lurra batzuk galdetzean edo trena bi aldit mosten zutela lurrak eta batetik bestea joteko zelako bidea egin beharko zutela, horrelako gauzak egiten ziren. Orduan, eraso asko agertzen ziren dokumentazioan, trenaren kontra, bai eraikin garaian, eta bai lehenengo urtetako funtzionamentu zegoenean, lehenengo urtetako. Eta bai garaian eta gaur ere, esaten da hauetako portaerak, irrazionalak, atzerakoiak, eta ez dakit zenbat, da baldon bat jartzen bere gainean, baina nire galdera da, eta teknika berri bat beti hartzen duten onuragarritzat, eta inoiz ez dutela ikusten bere arriskuak eta bere kalteak, batzuentzako kaltegarria izan litzatekeela, hauek ez dira irrazionalak. Hau geratzen da galdera. Pila bat galdera, gai honetaz pila bat galdera izan ditu, baina hemen bukatu, ez dakit nola dagoen denborarekin, baina hemen utziko dut eta eskerrik asko arretagatik eta pazientziagatik.